Akabo Paris eta ongi etorri dokumentazio lan atseginari esan zenion zeure buruari liburu hau itzultzeko saria irabazitakoan. Bai, egia esan aizpekin oporretan nengoen Parisen, deitu zidatenean Bachmanen itzulpena esleitu zidatela. Eta Akabo Paris nire aizpek esan zuten, bazekitelako notizia horrekin olabai gure Pariseko egonaldia ja beste fase batera pasako zala. Ezekitelako ni hasiko nintzela ja liburuarekin bueltaka. Eta dokumentazio fasearena esan beti da oso fase atsegina hasierakoa. Batetik aukera ematen dizulako hilabete batzutan zurekin egongo da idazle baten lanean sartzeko. Eta bestetik oso atsegina da baita ere, oraindik ere itzulpenak sortuko dizkitzun arazoak ez dituzulako. Ari zera, berriz ere estudiantea zera, ikasten ari zera eta gozatzen ari zera, beraren beste lanak irakurtzen, arekin lotutakoak, ari buruzkoak, eta hori niretzat oso fase atsegina da. Oso fase, ez da nola esan, omniboroa da baita ere, ze denetarik nahi dezu, jakin eta zupatu. Baina esan bezala arazoak ez dira sortu oraindik, horregatik da atsegina. Ikasteko aukera dakazu eta gozatzeko aukera arazorik gabe. Itzulpenarekin hasi aurretik egiten duzun dokumentazio lan hori guztia hitzaurrean islatuta aurkituko du irakurleak eta bertan jakingo du Bachman nor zen, ze lan egin zuen eta baita ere ze erabakiak hartu behar izan dituzuzuk lan hau itzultzerakoan. Bai, nik uste Bachmanen eta liburu horretan ageri da, bere biografiarekin nolabait zerikusia daukaten gauzak ere hor daude, Batetik Bachman Karintian jaio zen, hori Austriaren hegoaldean dago, eta jaio zen Klagenfurt dago Esloveniatik eta Italiatik oso gertu. Horrek esan nahi du alemanarekin bakarrik ez, eslovenierarekin eta italierarekin ere hizkuntza erlazio hori izan zuela gazte-gaztetatik. Eta hori besteak beste berak hizkuntzarekiko izan zuen kezka, oso ageria da bere lan guztietan, eta liburu hontan bertan ere bai. Hain zuzen ere adibidez pertsonaietako bat, itzultzaile interprete bezala jartzen du, Baina dana dela, lanbideaz aparte ere, hizkuntza bada Bachmanen lan guztietan nolabait pisu handia daukan zerbait. Batez ere, lehendabiziko ipuiarekin lotuak daude, erabaki zailenak nolabait esateko. Lehendabiziko ipuina formalki oso radikala da, ez dago punturik, apenas dago puntuaziorik, elkarrizketa eta narrazioa ez daude inundik ere bereizita, ez da barne bakarrizketak edo besteekiko elkarrizketak, eta gainera, ipuinaren lehendabiziko laurdenera edo iritsi arte, bi pertsonaia ditu ipuiak, gizon bat eta emakume bat, eta ez dute izenik. Horrek esan nahi du, euskeraz ez daukagu izen ordain maskulinoa eta femeninoa, horrek esan nahi du, beste sistemaren bat bilatu beharra zegoela, beraien artean hitz egiten dutenean, euskal irakurlea jakin dezan, momentu oro zein ari da hizketan, zeini ari zaion. Horretako itanoa baliatu nuen, forma lokutibuen bidez aukera ematen zidalako hori egiteko. Eta gainera, egin nuen, hori Xabier Olarrarekin ere hitz egin nuen, ze badirudi euskerazko tradizioan, euskal tradizioan, emakumeen bakarrizketak ere toka eman da daudela eta ez noka. Baina, klaro, niri gertatzen zitzaidan, da Xabierri hori bera gertatu zitzaion Ulisesen, bi pertsonaia denbora guztian elkarrekin daude. Orduan emakumearen bakarrizketa toka egiten baldin manuen, bazirudien gizonari hitz egiten ari zitzaiola eta ez zan hori. Beraz erabaki nuen, tradizioaren kontra nola esateko, emakumearen bakarrizketak ez bakarrik bere buruarekin ari denean, baizik eta beste edo zertaz bera bakarrik ari denean, noka egitea. Xabier Olarrak ere hori bera egin zuen Molly Bloomen monologoan Ulisesen. Hain zuzen ere horregatik, bera ere senarrarekin dagoelako momentu horretan, eta beste modu batera ulertzitekelako. Orduan, erabaki horiek izan ziren pixka bat, lehendabiziko ipuiarekin lotutakoak, zuzentzaileekin eta komentatutakoak.
Aipatu duzun bezala, lehen ipuineko pertsonaia berez lanbidea dauka, interpretea da bera, baina arazoa dauka hizkuntzarekin eta ez da injustu ez dituelako ezagutzen. Ez, hori da, bai, berak hor pixka bat badago, ipui horretan guztian nik uste dut metafora moduko bat badagoela, ez da, pertsonaia nagusia interpretea da, hizkuntza asko dakizki, baina momentu batean berak esaten du, hitzak ezagutzen ditu, hitz bakoitzaren esanahia badaki, baina ez daki esaldia zer ez egina dagoen. Pixka bat dago nolabait hizkuntzek saturatuta nolabait. Pixka bat badago nik uste dut hor metafora da zenbateraino den posible pertsona baten pentsamendu eta sentimenduak nolabait itzultzea nolabait esateko. Hor badago Bachmanen atzean nik uste dut hor badagoela hizkuntzaren inguruko hausnarketa bat. Ipuin guztietan zeharka ere agertzen dana, baina seguruna lehendabizikoan asko zeren nabarmenagoa dana. Gainera jartzen du pertsonaia hain zuzen ere lanbide horretan, eta lanbide horrek eragiten dion ezintasunarekin. Zeuri ere gauza bera gertatu alzaizu? Bai, batzutan gertatzen da hori itzultzen ari zerenean. Badakizu hitzaren esanahia zein dan, eta gauza izango zinake hitz bat bestearen atzetik jartzeko esaldi bat osatuz, baino batzutan egiten ez dakizu esaldi hori zertaz egina dagoen, eta ez da atera beharko luken moduan, hori gertatzen da batzutan bai. Esango alzenuke komunikazio ezina dela, liburu honetako ipuinak arilkatzen dituen gaia. Bai, nik uste neurri handi batean baietz pertsonen arteko eta batez ere gizon emakumeen arteko harremanetan gertatzen diren komunikazio ezintasun horiek eta pentsamentu eta sentimentu kaos horretan nik uste dut hori dela histori diferenteekin nolabait ipuin guztien atzean dagoen zerbait. Behar bada Bachman bera ausarta izan zen 1972an liburu hau kaleratu zuenean, bera poeta bezala oso estimatua izan zen, baina liburu hau berez kritika ezkorra jaso zuen, agian emakumeak direlako pertsonaia nagusiak. Bai, egia da berak oso gazte argitaratu zituen bere bi poema liburuak, bata 53an okorrezpaldi emanago, eta beste 1956an, biekin ikaragarrizko arrakasta izan zuen eta Alemanian eta herri germanofonoetan dauden sari pilo bat irabazi zituen. Onartu zuten nolabait momentu horretan Alemanian zegoen talde literario nagusian, gizonezkoak bakarrik zeuden talde batean garai hartan, eta geroztik, naiz eta poeta bezala izan duen beti, entzuterik handiena, geroztik ez zuen poemarik idatzi bai, baina argitaratu ez. Gero bera hildo ondoren argitaratu ziren poema solte batzuk beste liburu batean. Baina 1957tik aurrera prosa lanak bakarrik argitaratu zituen. Eta egia da, kritikatu zitzaiola, bere poemak dira, poema nolabait esateko, nolabait definitzeatik poema intelektualak, ez da, aski abstraktuak. Bera gainera irakasle edo, unibertsitatean ere eman zituen poesia modernoari buruzko zenbait hitzaldi fama handia izan zutenak Frankfurteko unibertsitatean. Horren inguru guztian, nolabaiteko itzala sortu zen bere inguruan. Eta prosa idazten hasi zanean, leporatu zioten, bere hizkera, garai bateko hizkera elegante, hermetiko hori, nolabait desagertua zela, eta horren ordez, emakume hutsal xamar batzuen istorioak kontatzen zituela, ezta. Eta kritika aski gogorrak egin zizkioten, eta askoz beranduago izan da nolabait Bachmanen prosa benetan bere lekuan edo balioa beranduago eman zaio askoz ere bai. Hasieran kritikak izan zituen. Liburua itzultzean zerk eman dizu plazer gehiena? Seguruna emakume bakoitzaren lekuan jartzeak. Ze oso emakume diferenteak dira, 5 ipuin dira, 5 emakume oso diferenteen bidez ematen du nolabait gizarte baten irudia Bachmanek. Eta lehendabizikoa eta 5. adibidez, profesionalak dira, autonomoak dira, ekonomikoki independenteak dira.
Bestetakoa, bigarren, hirugarren eta laugarrenakoa berriz oso karaktere desberdineko emakumeak dira, ez? Batzuk daude, ez dakit, nolabait narzisismoan katramilatuta, beste batzuk beldurrak agituta daude, eta bueno, egoera horietara jartzea eta egoera horietarako hitzak aurkitzea, bueno, batzutan ez da inerretxa, baina horrek ere ematen du, aukera ematen dizu esperimentatzeko, ez? Nik alde horretatik emakume horietako bakoitzaren buruan sartzea oso atsegina izan da esan. Zein ipuinekin sufritu duzu gehien? Begira, nik esango nuke seguruna bigarrenarekin. Beatrixen personaia hasieran gorrotagarria egin zitzaidan. Emakume bat bizidana batez ere ilapaindegira juteko, eta horretaz aparte nahi du batez ere lotan pasa eguna. Ez du besterik nahi. Eta hasieran egiten zitzaidan bastante jasanezina emakumean. Baina konturatu nintzen arazoan ere azala. Azken batean, personaje horrek uste oso ondo sortutako personaje badala. Azkenean, zinismoa erabiltzen du nolabait bizitzan aurrera egiteko. Eta ikusia du gizonezkoekin gainera, berak montatua duen antzerki moduko horrek funtzionatzen duela. Eta bera hori erabaki du hori izango dela aurrera egiteko bide bat. Eta behin txip hori klak egin nuenean, nolabait buruan, zanuen, bale, hau da, bale, orain bai, baina hasieran kosta egin zitzaidan, nion ikusten nondik heldu pertsonaiari eta pixka bat erneatu nintzen hasieran.